Egunon, eguardion, arratsaldeon edo gabon. Gu Euskaldun petu egea. Eta ben gaude azpetin. Pepitaren galdetuko digu zertan ari. Kaixo, Pepita. Ai, kaixo. Zertan nahi zan? Ni. Ai ba. Txuri bat. Ai, berkatu. Nin txuri espezie berririk duzen. Ondo. Txiste bat. Zer esaten dio txori batek beste txori bati? Zer? Ixe, momentu bat. Kaixo, zentzea? Elodi. Itzoin pixkat, ezta? Ezin dezutzen. Da zer bazaude hemen hain bakarrik Euskal Herrian? Nola ezetz? Alforiz eta kantak ez zena Euskal Herrik, Txoria nuen maite, eta nik, txoria nuen maite. Ze hona etzan kantuen. Da, ere bai pertsonak oso txintxoek eta hona die. Alde galera bat izue. Bai. Zio bat zuzenan Europak eskutzen zarena. Bai, ez da ondo, eskerrik asko. Eta onda hori Euskal Herrian, da eta ere ikusita jendea jabakizu Euskal Herrian buruz, euskal gehiago. Eta gero ere bai paisaiak oso polita dira.